Txantxiko ikastola hezkuntza kooperatiba integral eta euskalduna da. Konfiantzaren pedagogiaren aldeko autu egin dugu. Pedagogia eredu hau, oinarri zientifikoetatik edaten duen metodologia aktiboa da. Psikologia humanistatik, neurozientzietatik, etologiatik. Konfiantzaren pedagogiaren oinarrian senen lanketak garrantzi handia du. Haur eta gazteak dira euren ikaskuntzaren eragile nagusienak, eta gu, helduok, bidelagunak gara. Beraien gaitasunak azaleratzen, zein garatzen eta zailtasunak garaiz identifikatu eta kudeatzen lagundu behar diegu. Bakoitzaren erritmo biologiko, kognitibo eta emozionalak errespetatuz. Egunetik egunera aldatuz doan egungo eta etorkizuneko gizartearen erronkei erantzuteko gakoak ematen dizkigu konfiantzaren pedagogiak. Gure helburu nagusia, hezkuntza komunitate euskaldun, kompetente, kooperatibo, konprometitu eta parekidea osatzea da. Txantxiko ikastolako komunitatea, elkarrekin, hezkuntza eta gizartea eraldatzeko prest dago.